Bueno, egunon eta mila esker lehenengo gonbidapenagatik eta bueno, zuek nola lanea etorri zaten ibezela, orduan oso gustoa nau zuekin hemen. Teknologiaren aukerak hizkuntzen irakaskuntzan. Bueno, pixka bat komentatu nahi dizkizuet olako gauza batzuk, ez? Metodologia berriak, teknologia joerak, rol aldaketa. Nire helburua izango da pixka bat orokorki kokatzea nun dauden hizkuntzen irakaskuntzan, nun dauden aukerak, zer egiten ari diren beste hizkuntza batzuetan, eta hori adibideak jarriz eta horrelako kontuekin. Eta gero, hurrengoetan joango dira pixka fintzen, euskarara ekartzen horrelakoak. Beraz, hasteko oso garrantzitsua iruditzen zainei kokatzea teknologia integratzeko ereduen berri ematea. Ez dakit hortik ondo ikusten dezuen, bueno, hor daukazu ez da, ikusteko. Suposatzen da, gaur egun, edozein ikaskuntza irakaskuntza prozesu diseinatzeko orduan, eta euskararen irakaskuntza ari gara batik bat, oso garrantzitsua dela hiru eremu, hiru arlo kontuan izatea. Bate izango itzateke edukiaren ezagutza, hori deno gutxi gora bera irakasle guztik euskararen inguruan, suposatzen da hori badugula. Bigarrena izango itzateke pedagogikoki ere jakitea eta eukitzea horretan jakintza, eta hirugarrena teknologiaren esparruan jakitea. Eta hor gurutzatzen dira, edukia balin badakigu, jakin beharko genuke eduki zehatz hori nola eman pedagogikoki. Ez da gauza bera pedagogia jakitea orokorran edo euskararen irakaskuntzarako pedagogia. Eta ez da gauza bera teknologiaz jakitea edo teknologiaren irakaskuntzarako, euskararen barkatu, irakaskuntzarako teknologia jakitea. Orduan, abia puntua hori dela, badaukagu beste marko bat oso interesgarria dana jakiteko non kokatzen garen, ez? Summer deitzen den beste marko bada teknologiaren integraziorako eta adibide batekin erakutsiko dizuet. Eze hori da, sustituzion edo ordezkapena, eta hori da, guk idazten bat eskatzen balin badiegu ikaslei, gauza bera, baino teknologiarekin eskatzea. Hau da, egin dezatela ordenagailu bidez. Horrekor, ez du ezer berririk, ez du ekarpenik egiten teknologiak. Bigarrena izango litzateke, aumento delako hori areagotzeko, ez? Ematen digu adibidez Google Drive edo Google Docs batek edo beste edozein erramintak aukera idazteko eta gero irakasleak han bertan iruzkin batzuk emateko, ikasleak ematen dio ikusi duela iruzkin hori eta hor eboluzio txiki bat egoten da. Baina azken finean hor izango litzateke teknologia erabiltzea hobekuntza txikietarako. Gorazio joeten balin bagea, modifikazion hori zerbait erabiltzea teknologia aldatzeko zerbait. Orduan, ematen digu aukera teknologiak olako diseinuan edo ikaskuntza irakaskuntza prozesu horretan aldaketa bat emateko, adibidez, testu bat elkarlanean egiteko, argitaratzeko eta horrelako kontuak. Eta behin gorazio joango bagina, erabiltzea teknologia eraldatzeko, benetako berdiseinua egiteko. Eta hori izango litzateke adibidez, beste euskaltegi batzuetako ikaslekin aritzea edo ez dakit, erabiltzea bideokonferentziak egitea eta gero hitzaldiak ematea online eta horrelako kontuak testu animazio bihurtzea eta ahozko kontakizuna sartzea diseinu moduan. Orduan, horrea bueltatuz, euskararen irakaskuntzara, pedagogiaz badakigu, irakasleok, edukiaz batez ere, eta teknologiaren eremu hori batzuetan kaskartxeago egoten da edo geratzen zaigu integratu gabe. Horri lotu behar diogu beste input txiki bat, eta da, metodologia berrien inguruan, badakizue azken aldian hezkuntza munduan, ez bakarrik hizkuntzen irakaskuntzan, baizik hezkuntza munduan oso importantea da, metodologia aktiboen erabilera asko areagotzen ari da. Horietan dauzkagu erronketan oinarritutako irakaskuntza, proiektuetan oinarritutakoa, pila bat daude, simulazioetan, ikerketan oinarritutakoak, eta bakoitzak dauka ikaskuntza ziklo bat,
kasu honetan, proiektuetan oinarritutakoa, badauke abiapuntu bat, proiektu bat burutzea izango da abiapuntua, eta horren bide horretan pauso batzuk ematen dira, ez? Aprendizaia zikloa horrela burutuko litzateke. Adibidez, erronketan oinarritutako ikaskuntzan, beti sortzen da, galdera batetik, erronka batetik, eta ikaslea jartzen dugu lanean, eta berak iritsi beharra dauke horretara, soluzio batera, erronka hori gainditzera nolabait esatearren. Orduan beste ziklo bat izango litzateke. Esan nahi du, iristeko gure helburuetara, ikasleak beraiek dirala protagonistak, ez dela irakasleak zerbait aurkezten duela teoria bat eta gero horren inguruan lan egiten dela, baizik prozesua alderantzizkoa izango litzatekeela. Beraz, horri buruz hitz egiten nahi gara, metodologia aktiboen inguruan hitz egiten ari garenean. Denek dute orduan, esan bezala, olako metodologia aktiboek, komponente osagaien nagusia da, esan dizuedana, abiapuntua irakasleak ipintzen duela, baino ez berak emanda abiapuntu teorikoa, askotan ohituta gauden bezala. Horrekin batera, oso garrantzitsua da, kontuan edukitzea, diseinatzen ditugun ekintzak, egiten ditugunak zerbait ikasteko, ia zer eskatzen diegun ikaslei, edo gogoratzea zerbait, hiztegia adibidez, edo ulertzea testu bat, edo hortik gora aplikatzea zerbait kontestu ezberdinetan, edo sormena erabiltzea, ikasitako hori beste modun batera erabiltzeko, beste kontestu batzuetan, eta benetako, Blumen taxonomiaren arabera, benetako irakaskuntza edo goi mailako gaitasun kognitiboak, goiko fase horretan landuko lirateke. Orduan, kasu honetan, gaur egun teknologiak ematen digu Blumen taxonomia horretara iristeko, ikaslek egin dezaketela ez bakarrik testu bat idatzi, baizik bideoblogeatu edo, beste hitz egin publikoan edo bestelako jarduera batzuk burutu, askoz ere, sormena sar litekena teknologiaren bitartez. Orduan hori pedagogikari buruz, baino joera teknologiko olako begirada azkar-azkar bat emanez, azken urteetan gauzak asko aldatu dira irakaskuntzan, eta hitz egiten ari gara, hor dauzketzuen horrelako termino batzoi buruz, horietatik bakar batzuk bakarrik hautatu ditut eta gero erakutsiko izkizuet. Baina, importantea da, nola aldatzen ari diren gauzak irakaskuntzan, ez? Alde batetik, importantea da horiek aurrera eramateko irakaslearen konpetentzia digitala, gero ere aipatuko dizuet, ikaslei egokitutako ikaskuntza, gaur egungo tendentziak dira, bakoitzari nahi duenean eta nahi duena. Horrek suposatzen duen guztiarekin. Irakaslearen eta ikasleen rol aldaketa. Gero hitz egingo dugu gehiago, eta bestelako joera batzuk, haidienak laguntzen integrazio horretan dira, gaur egun, adibidez, aldatzen ari da lehen aurrez aurrekoa nagusitzen zen ikasketa mota hori, gaur egun goaz ikasketa mota hibridoen hazkunderantz edo zuzenean online ikasketa motetara eta gero hor badaude beste elementu batzuk, baina ez gehiegi sartuko ez liatzearren puntua. Orduan, esan dizuedan garapen teknologiko horiek pixka bat begirada oso orokorra izateko, hauek ikusiko ditugu, ez? Flip learning delakoa. Zer nahi du horrek? Seguro zuetako askok ezagutuko dezuela terminoa. Da, klaseari buelta ematea edo flip learning hori. Eta izango itzateke teknologiak ematen du aukera, hau da Blumen taxonomia leheno ikusi deuna, eta Beko maila hori, B mailako gaitasun kognitibo horiek lantzerako orduan, adibidez hiztegia hizkuntza batean edo egarako ulermen testu bat lantzeko garai hortan, horretan ez da behar irakaslearen presentziarik. Orduan horiek ematen du aukera egiteko klasez kanpo, eta gero benetan klasera etortzen direnean, benetan behar duten hori irakaslengandik jasotzea. Orduan gaur egungo flip learning joera hori izango litzateke irakasleak bere azalpenak
grabatzen ditu, bideo tutorial bat, errepikatzen diren gauza horiek, beti urtez urte errepikatzen direnak, adibidez hau nire adibide bada, guain dela urte askotakoa, Euskaltzaindiaren arauak, beti, bait gara, baikara, ez dakiz zer, dena errepikatzen dan hori, hori grabatu, euki hor, ikasleak hori landu behar badugu, ikasleak ikusten du hori, eta orduen nun dauket ikusteko? Bale, oso ondo noa. Orduan, ikasleak ikusten du hori klasera etorri aurretik, eta gero ja landu dezakegu termin hori. Hori da tendentzia bat. Ematen du aukera, daude plataforma desiente, batzuk bintzat, ematen dizuenak aukera zure bideoa, bideo tutoriala edo hortik zer topatutako zerbait igotzeko, eta haren gainean galderak egiteko, beste baliabide batzuk emateko sakontzeko, orduan pixka bat hori uzten dugu klasetik kanpo eta klasean beste mota batzutako jarduerak egin ditzakegu. 11 tresna eta gehiago esango nukenik daudela horrelakoak lantzeko, ezta? Adibidez, guk zerbait azalpenen bat ematen balin badugu teorikoa ipin ditzakegu bideo batean adibidez, bertan galderak. Eta galderak, non ikusten dutenean ikaslek bideoa, erantzuten dituzte ulermen galdera batzuk, eta zuzenen ikaslei azaltzen zaizki erantzunak. Eta irakasleari iristen zaizkio, nork ikusi duen, zenba minutu egon den bideoa ikusten oso modu grafikoan. Orrialde bakar batean, Leirek egin du honeaino iritsi da, 2 minutu pasatu ditu bideoan, eta justu trabatu da hementxe, lehenengo minutuan. Besteak egin du hau, hori oso modu bisualean eta horrelakoak, baina hori da adibide txiki bat dagoen mundu horretan. Flip learning delakoaren onurak izango lieke izatekotan, goi mailako gaitasunak klasean eta ikasleekin lantzeko aukera ematen duela, eta ikasleek azalpen horiek, teoriko horiek, behin baino gehiagotan ikus ditzaketela, behin baino gehiagotan egin ariketak, sakondu, bakoitza bere ritmora, eta bar. Eta irakasleok egin dezakegu jarraipen estua. Beste joera bat oso nabarmena eta gero ikusiko duzu adibideen bidez, izango litzateke social learning edo deitzen zaiona edo ikasketa mota soziala. Hau da, denok ikastea sarean eta komunitateetan eta abar. Eta hau gero ikusiko dugunez adibidetan pasa egingo dute, ikasketa soziala izango litzateke beraz, beste termino bat hor uzten dudana mahai gainean. Beste bat da, sar dezakeguna, hortartean, mugikorren erabilera. Mugikorren erabilera gaur egun hizkuntzen irakaskuntzan oso nabarmena da. Gero ikusiko ditugu adibideak bata besten atzetik, baina mugikorrekin egin liteke zerbait hasi mugikorran ikusten bideo bat, lehen aipatutako hiena, gero bukatu tabletan, zaudelako beste toki batean, edo etxeko ordenagailuan, edo gailuz gailu, ibil zaitezke, 24 orduz 7 egunetan zehar, ez da behar ordutegi finko bat, eta aplikazioen mundua, denok dakizuen bezala, oso garapen maila handian dago, eta gainera jendea hori da ikasleen alde, denak oso ohituta daudela aplikazioak jetzi eta horren inguruan lan egiten. Orduan horiek, gero, beste tendentzia batzuk horren inguruan dira, BIOT deitzen den hori, bring your own device, mugikorra sartzen dela bete-betean, tendentzia edo joera horretan ez, eta da, bakoitzak bere gailua dauke, gaur egun mugikorra, denek dute, ez dauka erakundeak jarri beharrik ikasleentzat edo ikasleen eskura azpiegitura, interneteko konexioan bat jarrita, bestelako gauzak egin litezke. Zer egin liteke mugikorraren bidez, gaur egun dena, batez ere ni bezalako handi bali maukezue, bideokonferentziak egin, ahotsa grabatu, beste norbaiti pasa, beste norbaiti zuzendu, feedbacka eman, edozein argazki bat komentatu, dena geratzen da grabatuta, liburu digitalen edukia kontsultatu, apunteak hartu, dena, edozein gauza. Beste joera bat, gaur egun, Horizon txostenak markatzen zuen hauen dela urte desente eta oso zabaldua edatua dena da, odeian lan egitearena.
Odeian esan nahi da, edozen ordenagailutatik sartu eta materialak eskura izango ditugula, eta elkarlanerako aukerak emango dizkigutela. Adibide bat izatearren oso zabaldua dagoelako Google Drive eta horiekin elkarlanean aritzeko eta hor beste gero osagai batzuk egongo dira horren inguruan, baino badaude elementu pila bat, tresna pila bat, web 2.0 garai baten deitutakoak ematen dutenak aukera edozein tokitatik kolaboratzeko eta lanerako. Eta beste osagai bat izango litzateke teknologikoaz gain pedagogikoa ere badena gamifikazioaren puntua. Gamifikazioa zertan datzan? Gamifikazioa da jokoen mekanikak ezaugarriak eta osagaiak ikaskuntza irakaskuntzara bideratzea. Adibidez, ez jartzea ikaslei lan bat, baizik erronka bat, ematea sari bat, ez jartzea nota bat, baizik saritzea, nibelak aldatzea, publikatzea emaitza, bideo-jokoekin gertatzen den hori guztia. Eta gaur egun hori oso zabalduta dago laneko ikasteko aplikazioetan eta bestelakoetan, ez bakarrik hizkuntzen irakaskuntzan, baizik beste edozer ikasteko garaian. Eta beste elementu bat horruzten detena gogoetarako da MOOC, NOOC, SPOC, ez dakit ezagunak iten zaizkizuen horiek denak, manten du pelikula bateko protagonistak diela, baino dira, kurtso masibo online eta irekiak. Gaur egun, hau ere, interesgarria da, moitzen ari garen mundurako, gaur egun ia edozer ikasliteke sarean, doain eta nahieran. Orduan, zuek juten malin bazeate edozen, hauek dira MOOCak Massive Open Online Course, juten malin bazeate hauetako edozein plataformatara, gero jarriko deten batera, baina desde seguridad agroalimentaria edo programazioa, ekonomia, zelulak, hoik die batzuk, baino ia edozer. Eta hizkuntzak ere, badaude MOOCak ikasteko hizkuntzak online eta doain. Eta orduan, adibidez, hau topaunun bat, bilaketa azkar batean alemana ikasteko, eta beste bat ikasteko txinera. Eta orduan, hauek egiten dutenak, nola, ikasketa sozialaren bitartez apuntatzen da agian, milioi bat pertsona edo 200.000 edo 100 edo ez dakitzen bat, eta orduan, proposatzen dira modulu teoriko batzuk, bideoen bitartez eta horrelakoak, eta gero proposatzen da ariketa bat egitea, eta ariketa horiek izan litezke edo zuzenean galderak erantzutea bideorenak, edo beste MOOC kolaboratibo batzuk daude, zeinetan ikasten da komunitatean, orduan zu jotentzea sarea, etiketa batekin hitz egiten duzu eta konversazio bat sortzen da. Eta, horien modalitate bat izaten da gero diru egiteko eta dirua ateratzeko. Zenbat? 2 minuto. Baina ez da, metzortzea, 15, ez altzien hogei. Ez bat, eta 15. Orduan azkar. Eta orduan, horiek denak, eta asko ez gehiago daude, adibide batzuk, ez? Duolingo. Dauzkezue, hauek, erronkak, esaten dizu, oso ondo zoatz egin urrengoa aplikazio bat hizkuntzak ezakit ez dautzen zuen. Beste bat, adibidez, chatbotak, Duolingoak dauzke, makina batekin hitz egiteko aukera. Beste bat, Busu, dira, sare sozial pila bat daude hizkuntzak ikastekoa. Busu, Babel, Geolingo, denak dauzkea ezaugarri ezberdinak, ez denboraik ematen azaltzeko, baina oso interesgarrik. Batzuk ematen du aukera, elkartrukean aritzeko, nik erakusten dizut hizkuntza bat, zuk bestea plataforma jartzen da, beste batzuk irakasle alkilatzen dut, eta horiek dira gaur egun dauden tendentziak sarean, eta ordaintzen duzu ikasgai konkretu batetik, aukeratzen duzu hor dauden irakasle pilak, ikustezu bere bideoa, eta esatezu gustatzen zait, ordue zehazten duzu, eta berarekin aritzen zara. Bideokonferentziak, Flipgrid bezalako programak, gela oso bat egin dezakezuna bideo erantzunekin eta horrelakoak,
kolektiboki esamoldeak biltzeko eta besteen esamoldeak jarraitzeko, igual norbaitek maitasunari buruzko esamoldeak biltzen ditu. Zuk egiten diozu jarraipena eta zuk ere jasotzen dituzu maitasunari buruzko esamoldeak edo aipuak, edo hau ere oso polite da, kuizletau, ikasteko hiztegia, zuk hitzak edo nor sort ditzake, hitzak sartzen dituzu eta beraiek sortzen dizkizu ariketak, jokoak egiteko hitzak eta bar. Orduan, bukatu denez eta pila bat neuzken, hau da edozein irakasleen ametsa zuzentzen dizu dena, sintaxia, gramatika, zer gero esango digute ia euskaraz hau egin liteken edo ez, baina daude horrelakoak ingelesez, hau eukiko bagenu, beste zer egin batzuetara, bideratuko genuke gure energia eta gure esfortzua. Horrek eskatzen du irakaslearen eta ikaslearen rol aldaketa, enaiz hartuko, eta batez ere eskatzen du baliabideak ikaslentza gaur egun ja ez du edo zer balio, ohituta daude beste hizkuntza batzuetan beste gauza batzuk egiten, eta baliabide erakargarri horrek, interaktiboak eukitzea oso importantea da. Eta gero dau pila bat aplikazio jarraipena egiteko ikasle bakoitzarena, eta bukatzeko importantea irakasleen kompetentzia digitala, esparru hau ja markatuta dago, Europak marko bat eskaintzen du horretarako, jakiteko irakasleek ze gaitasun digital eduki beharko genuken, baliabide digitaletan, ebaluaziorako, ikaskuntza prozesuetarako, ikasleak alduntzeko eta bestelakoetarako, eta orduan gogoeta izango litzateke, hau abia puntu, gero input gehiago jasoko dituzue, baina gogoetarako nik nahi nuena utzi hori ez, aipatutako esparru guztietatik zerbait aldatzeko daukagu edo alda daiteke nik ikusten dituen hauek ez, bai metodologiak, bai baliabideak, bai gailu plataformak, bai diseinu teknopedagogikoak, bai ebaluazioari buruzkoak, bai irakasleen kompetentzia digital eta formazioarenak. Ez du esan nahi, beltzetik txurira, txuritik beltzera aldatzea, baizik egin litezkela aldaketak edo urratsak norabide horietan. Eta ez dakit asko pasau nezen, baina jazta, honean jo. Bai, eskerrik asko.